egin deguna izan da iazko lanaren jarraipen bat. Iazko lanarekin hasiera eman genion industriari buruzko atal berri bati, eta iaz nola ez, ba industrian eskualde honetan garrantzi gehien izan zuten enpresei buruz hitz egin genuen, Patricia Etxeberria eta Esteban Orbegozoren fabrikan, nola ez. Bi enpresa horiekin batea gutxi gora bera sortu zienak ikutu ditugu, baina noski beraien garrantzia hartu ez zutenak. Ba, begiratxoa bota baldin badezue, Legazpiko peineteria, Urretxuko sarralde, Zumarrako peineteria, enpresa bilduma politia elkartu dugu. Eta nolabait, argitzea ere, liburu honetan jasotzen dien enpresak diela mendearen lehenengo erdialdean sortu edo garatu zienak. Liburu hau industriaren bigarren zatia, industriari eskainitako zikularen bigarren zatia dela, eta ez dakite lehen esan duen muga bat jarri dugula denboran, 20. mendearen lehenengo erdia jarri dugu, bestela entziklopedia bat atera beharko genukelako, ez? Gainerako enpresak, hau da, 1950-etik aurrera sortutakoak, urrengo urtean eta urrengoetan izango dute kabida gure liburuan. 26 enpresa dira, jaso ditugunak, langileen aldetik eta, egiten zituzten produktuen aldetik, adierazgarrienak izan direnak. Hilare Mujikan urruti ikusten dut, eskerrik asko etortzea batik, Beatriz Herrera, baita hemen dago, eta Olatz Konde honek ere idatzi du batak eskio itsason industriaren aurrerapenak zeintzuk izan ziren edo pista batzuk ematen dizkigu oso ondo, besteak Zumarra eta Urretxuko patrimonioari buruz, industria patrimonioari buruz hitz egiten du, eta Olatzek osatu egiten du nik egin duten lan hori, ez industria, hainbat fabrika, hainbat lantegiri buruzko lan osagarria. Oraintxe bertan hemendik aterata Iburreta jatetxean elkartuko gea, eta mesedez, beti bezala eskatzen dizuegu, gurekin etor zaitezte, pintxo bat eta ardoko patxo bat hartzea. Baina horik eta dizuegu, Quiero hacer un reportaje. ¿Quién habla? ¿Quién se va? ¿Quién se va? ¿Quién se va?